eman informazioa bateko. Jakingo duzu bezala, Beterri gure eskualdea, Gipuzkoan dagoen egiturik gabeko eskualde bakarra da, ez orduan, egintza bidezilatikan, hainbat hitzarmen eta proiektu elkarlanean bideratu dira, baina hasieratik ikusi dira beharrezkoa zela agentzi bat martxan jartzea, eta bide batez eskualdeko langabeziari aurre egin eta langabeziaren egoera aldatzeko estrategiak, baliabideak eta aztergitura ezartzea. Azken finean lortu nahi dena da, Andoain, Lasarte, Orio, Usurbil, Hernani, Urnieta eta Astigarragako herritarren ongizatea hobetzea eta bertako sustapen eta garapen sozioekonomikoa bultzatzea, ez? Eta hori da, dagoeneko martxan dagoen agentzi honen helburu nagusia. Hala ere, helburu hori laburbiltzen duen esaldia edo guk hartu dugun misioa irakurriko dizuet, uste nahiko laburbiltzen duela zein dan garapen agentzi honen helburua eta oinarria. Eskualdeko herritar, enpresa eta eragileekin batera, Beterriko ekonomia eta enplegua sustatuz, garapen sozioekonomikoa planifikatu eta garatuko duen erakunde referentea bihurtzea da helburua. Hoi da, dagoeneko martxan dagoen garapen agentzi honen helburua. Hala ere, helburu horietan eta gehiago sakontzeko, Paulo Bikagoloren inguruan informazioa nago dizuet, horren dira ikusatzen dira. Ni esker Andoni, kaixo, egun guztioi. Andonik esan duen moduan, Beterri garapen integralerako agentziaren dekalogoa edo nolabait agentziaren ibilbidean markatuko duten irizpideak edo printzipioak azalduko ditugu. Dekalogo moduan jarri dugu, beraz, 10 dira. Lehenengoa, enplegua sortzeko erreferentziako tresna da Beterri. Personen ongizatea izango du helburu. Hala, eredu justu baten alde egingo du, eta honako hauek sustatuko ditu. Lan baldintza duinak, soldata duina, parekidetasuna, asebetetze maila handia eta lana eta familia uztartzea. Aholkularitza eta lideretza eskainiko du. Besteak beste, enpresa sortzeko, lana aurkitzeko eta prestakuntza jasotzeko. Eragileen dinamizaziorako koordinazio guneak izango da, estrategiak adosteko espazioa. Garapen sozial eta ekonomikoa helburu eragileen arteko sarea osatuko da. Metodologia berriak ezagutu, zabaldu eta komunikatuko ditu etengabe. Lan eredu berriak sortu, gauzatu eta garatuko dituzten eragileen babesleku eta lorbidea izango da, Beterri. Proiektu berriak martxan jartzeko bultzada. Eraginkortasunaren izenean arituko da lanean. Elkarlana eta enpresa horizontalaren eredua izango ditu oinarri, eta erabakiguneetan enpresa buruek eta langileek parte hartzea defendatuko du. Eta azkenik, eta printzipio edo, zela, aukera berriak sustatzeko eta enpresan arteko sinergiak bultzatzeko gunea da Beterri. Hauek dira, beraz, esan dako printzipioak, eta ondoren, Karrerek, esantuko ditu, esplikatuko ditu, zerbitzuak planteatzen ditu, edo eskainiko ditu. Bai, dena aipatu da bezala, helburuak eta dekalogoa aipatzen dira, baina baita ere zerbitzuak emango ditu Beterri garapen integralerako agentziak, ezta? 6 zerbitzutan sailkatu dira, enplegu zerbitzua lana eskuratzen edo hobetzen lagundu eta horretarako propio sortutako programa edo zerbitzua baliatu. Bigarrena, ekintzaile zerbitzua, lurraldeko ekosistema ekintzailea eragin eta haren dinamizazioa, identifikazioa, garapena eta bizkortzea bultzatu. Hirugarrena, enpresa zerbitzua izango litzateke, ekitatea hobetzen lagundu, berrikuntza, plangintza, sustapena eta nazioartekotzea hobetzea ahalbidetuko duten tresnen bidez. Merkataritzaren sustapena, merkataritzaren eraginkortasuna, ekitatea eta iraunkortasuna hobetu eta merkataritzako jarduera eragile publiko eta pribatuen arteko lankidetzaren bidez sustatu. Turismoaren sustapena, turismo jarduera baliabide ekonomikoen lanaren eta aberastasunaren sortzaile gisa dinamizatu, eta azkenik sektore sortu berrien edota estrategikoen sustapena.
udalerri edo eskualde bakoitzaren baitako funtsezko sektore finkapena mantentzea edo hazkundea sustatu. Hori izango litzateke, hemen aipaturiko eskainiko liratezkeen zerbitzuak, ezta? Hitza emango diogu Mertxeri, berak. Ondo nire. Beterri Garapen Agentzia jada martxan dagoela, esateko etorri gara honera, eta horren adibiderik garbiena agian eskualdean enpresa eta erakundeekin elkarlanean landu ditugun proiektu estrategikoak dira. Horretarako bi tresna osatu ditugu eta martxan jarri ditugu ere, azken hilabete honetan, bata da Innoforo izenekoa. Innoforo ekonomia suspertzearen aukera berriak sortzeko tresna da. Tokiko eragile eta enpresen arteko elkarlana bultzatzen du. Datozen urteotan lanpostu berriak eta aktibitate sozioekonomikoa sortuko duten proiektuak bultzatzen ditu, eta funtsean proiektu honen helburua ekonomia eta enplegua sustatzeko aukera berriak sortzea da eskualdean. Horretarako eskualdean tokiko garapena bultzatzeko ardatz estrategikoak definitu dira, eta horretarako 5 forotan banatu ditugu aukera horiek, eta 5 forotan bilduta hainbat bilera egin dira ja, foro horiek dira energiarena, kulturarena, beste ardatza, berziklapenarena, beste bat, lehen sektorea eta turismoa. Horiek dira, orain arteko foroak. Networking edo euskaraz esateko sarean elkarrekin lana egiteko espazio finkoa edo gauzatzen duena 250 agente eta elkarlanean aritua gara lehenengo fase honetan, eta guzti horren ondorio bezala aipatutako 5 ardatz estrategiko horiek definitu dira. Beste plan tresna, honetarako kooperatzen izenekoa da, hori ere martxan dago jada, eta eskualdeko udalen lankidetzatik ekintzaile berriei zuzendutako tokiko ekonomiaren garapenerako egitasmoa da. Zerbitzu berri honek enpresa berriak sortzeko beharrezkoa diren formazioa, baliabideak, aholkularitza, azpiegiturak eta guzti hori nolabait babestea eta eskaintzea da honen helburua. Zerbitzuak esaten ditugunean, aurkezten diran persona hauek eskaintzen ditugu jada eskaintzen ari gara, formakuntza arloan enpresa berria sortzeko jakin beharreko guztia edo behar den guztia ematen zaie, beka sariak ere martxan jarri dira jada, formakuntza prozesu horretan sartzeko denbora izan dezaten ere, finantziazio aholkularitza bat ere eskainiko zaie, enpresa berriaren sorkuntzarako finantziazio bideak zein diren, ze aukerak dauden, eta baita ere jarraipen individual bat egingo da, aholkularitza eta jarraipena proiektu guztiei formakuntza osoan zehar. Orain arte, 24 ekintzailek parte hartzen ari dira, 19 beka sortu dira, langabezian zeuden personentzat, hori zuzenduta, proiektu desberdinak aurkeztu dira eta lanketa hori egiten ari daia, eta eragina egiten dute, komunikazio arloan, kirola arloan, adibidez altzari zarrak berritzeko beste arlo bat ere badago, horrelako proiektuak badaude, horiek aurrera aurkeztuko dira, zehaz-mehaz ginean, eta denetara 14 ideia ekintzaile aztertzen nahi dira eta martxan nahi dira. Jarraipena izango du eta laizter gauzatuko den zerbait izango da. Hauxe da, pixka bat, 2 ardatz horietan oinarrituta, hemen dauzkagun helburuak. Eta, Luisei pasatzen diot orain ikutza, bera jarri dut. Eta nik bukatzeko esan, guzti hau, hemen aurkezten egian Garapen Agentzia hau nun dagoen eta nun topa ezakegun, batetik espazio fisiko bat badago, egoitza dana, egoitza nagusia dana, Hernanin kokatuta dagona, Gabriel Zelaia eraikina dana, bai? Eta bertan hemen aipatu ditugun hainbat zerbitzu eta proiektutarako eta espazioak kokatzen dira, eta horretaz aparte, badaukagu beste webgunea ere badegu, orain hemen ikusiko duguna, hau da, bai, webikoitza beterri.es
izena duna, eta, bueno, gorri hortan, .eus, barkatu, bai. Eta hemen agertzen dira, bueno, hemen azaldu ditugunak, ez? Beterri garapenerako agentzia zer da, zer helburu ditun, dekalogoa, bueno, hemen daude ere, ez? Zerbitzuak, bai, proiektu estrategikoak, oain komentatu ditugunak, eta, bueno, harremanetarako gunean ere, bai, ez? Esan bezala, egoitza nagusia Hernanien dago, Gabriel Zelaiarekinean, etorkizun batean agian beste zenbait zerbitzu eskualdeko beste 6 herrietan edo beste 5 herrietan ere zabaldu beharko dira, eta ikusi beharko dugu nola zabaltzen dugun hau eskualdeko 6 herrietara, eta bestetik, oida ez, webgune hau. Horrekin batera, esan gaur aurkezpen honekin nolabait gaur honeagatu esatea Beterri Garapenerako agentzia martxan dagoela, baina espazio fisiko hau ere ezagutzeko eta gaur hemen azaldu ditugun proiektuen adibide praktikoak ikusteko, hurrengo martxoaren 25ean Gabriel Zelaiarekinean bertan aurkezpen bat egingo dela, bertan enpresa, eragile, erakunde, ekintzaile, langabetu, herritarrei eta eragile guztiekin bai espazioa ezagutzeko eta hemen martxan dauden hainbat proiektu behintzat ere ezagutzeko. Eta hemen webgunean daukagu bai emaila, telefonoa eta harremanetan jartzeko eta hori daukatzeko. Hau martxan dagoela, zabalik dagoela, guztiai eskualdeko herritartaraile guzti zabalik dagoela eta bisitatzeko bai webgunean edo bai fisikoki oraingoz Hernaniko eraikinean. Eta hori da pixka bat esan nahi genduena. Bai, ni duda asko da Beterrirekin. Gaur egun zaudete bakarrikan